Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Xabier Arriola musikaria dugu gurekin. Trompeta jazza ari da ikasten, baina baita ere proiektu haunitzetan dabil. Beraz, gaurkoan, pixka bat gehiago kontatuko digu. Ongi etorri, Xabi. Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi, mentxe. Lasai, gainera, hartu duzu jai esan didatzu, Bai, hori da. Bai, berez banitun klasika hor arratsalde, mira, egun bat hartzen dut ere. Permititzen dut hori erran. Telebistara etortzeko. Hori da, a ver. Ez da eguneroko hau erran, así que... Eta klaseak, ze klase mota dituzu? Gaur adibidez ziren bi teorikuk, bat praktikoa, zirela komposizion eta ritmika. Vale. Orduan, ez dara sobera, interesgarri dire, baina, astero matxentxo egunez ere, egun batez ez joateatik ez da sobera pasatzen. Ongi, Bai, zortzin nahiko ongi egiarra. Bai. Eta orduan, egiten ditzara Donostin konservatorioa esan diazu, ez? Bai, trompeta ikasketak. Goi mailakoa, hori da, bai. Eta zaude, 3. urtean. Hori da. Eta 4 dira, beraz? Bai, hori da, grado bat, grado superior bat, eta hori, 4 urte, eta ja, 3 terdi, kursoa azken txampan, bai. Urte bat gehiago, eta... Eta akabo. Eta akabo, bai. Pasatu da nahiko agudo egiarran, bai. Bai, bueno, azkenean ez. Pinpan. Gainera, Covida izan zenuen tartean, ez? Claro, Urte horiek izan ziren. Gure lehenbizko urte izan zen nahiko arrarua, zera zen justo transizioa, pixko bat hor. Eta konservatorioen batez ere neurrik manteintxu dire nahiko berandu arte, zera... maskarien asuntot hori azkenean izuk izan zuio trompeta maskariakin. Orduan, horrelako manpara batekin, irakaslikin, mierda bat, horrela, eta ez zinen gustora, gero, ez dakit, hemen ere, Iruñan eta edonon, mori gauzari manteindu dire berandu arte, baina azkenean ja libratu gara horretaz azkenin, hasi que, ongi. Eta presentzialki aritzen zineten hor klaseetan edo egintzen dituzten ere online klaseak? Tarteka, segun, bagen ditun baliabideak egiteko online konfinatu agonezkero, baina bertzela albazen klasera egaten gehien. Egin zituztenak ziren klase teoriku kolektibuk egin zituzten talde gehiago jendia sakabanatugu agoteko. Igual, 8ko bi talde egin barrin, egin zituzten 4 edo, Bale, ados. Bai, maietan separatuk eta horrela, pentsatzet unibertsitaten eta bezala, antzeko. Baina bai egia esan, maskarillaren hori bai jotzeko zaila, klaro. Eta kuriosua zen, gainera Donostin toke dekeda zen 10, eta guk klasek, konservatorio berez itxizten da 10. Orduan, klaro, honiztan klasetik ateri eta lasterka itxera... Hor delinkuente moduan, ez? Motxilakin instrumentukin ematen zula, beta saber. Blanco fácil. Bai. Eta betidanik gustatu izan zaizu musika edo izan zen gerorako... Egiarran ni musika tortza itxetikan. Nera ama koroko zuzendaria txikitatik ez, ni txikian ezenetik. Atxare betiko musikaria bandan eta horrela, trombonista, koroko abeslariare bai, eta azkenin nik enekin zertzen egiarran, inuditzen ez lehen hezkuntzan, amak errantzen, nahi zua puntu solfeora, eta nik ez dakiz zer den. Merran nun, venga. Eta total, gero resulta zela, musika. Eta, txikitatik horrekin... Osa, ez zenekin ez da musika zenik. Deusere. Eta arrantzaten, bigarren urtien, bere isi instrumento bat. Eta, egiarran, banun lehengusu bat, trompeta ikasten zula, nemi urtea zarragoa, eta berak trompeta hartu hartzula, eta nik ere bai. Eta, bera, azkenien gaur arte. Osa, ez duzu aldatu txikitatik, eta hori izan zen kasualidadea gainera. Kasualidadez, bai, hori da. Bai, beti ikusten zenun ere bai, trompeta gustatzen zitaten txikitatik, baina, karo, banda ikusta erritikan eta horrela, ni mukizu bat nintzen, nun ideik ere zertzen hori. Pentsatzen dut, gerora ere hasiko nintzela nozpatxeren, baina, suertatu zen horrela, eta listo. Eta igual gaur ez nintzen hemen egonen horregatik, eskerrak, bai. Eta nera bezaroan nola izan zen, ze batzutan ere ez, txikitan igual bai gurasoek ez dakit aginduta edo, pixkat bideratuta, ez, hasten gara, ez dakit, gauza ezberdinak edo frogatzen, baina nera bezaroan beti dira hor urte kritikoak, ez? Bai. Eta zure kasu nola izan zen?
Iruditzen naiz, hasieran trompetek hasten nula, atitzen ditun irakasik eta jartzizkien nota honak hasieratik, eta orduan hori, lehenbizko motivazioa zen hori, minio, etzun funts gehiagirik ere ez horrek. Vale. Eta total, gero, azkenin, bandako lagun batek zera nio urtea zarrago ere bai trompeta jotzen zula, berak izautu zula talde bat, misterioso zena zula betagarri. Karo, bihurtu zen nire talde favoritoa de largo. Eta, karo, de repente, niretzat gitarra elektrika eta bateria zen rock, igual duze genero zen, niretzat zen rock, Claro. eta de repente trompeta bat. Zane, Claro. ama, zer dau. Eta hasi nintzen itxin katxarreatzen, eta hasi nintzen kantak ateitzen denak, diskografia guztia itxin, eta kriston gustu hartu nion horreri, eta gero etorri zen eskalariak, gero vendeta, gero... Egia da, izan zen boom bat, ez? Bai. Izan ziren horrelako eska, talde, eta, karo. Esne beltza, eta azkenin... Egia da. Ez nun eska bertzerik aditzen praktikamente, eta itxin ateitzen ditun kantak, niretzako, gustatzen zitzaitelako hori jotzea, eta horren hartu nion gustua horreri, eta gero, nahiko gazteetatik DBH-en ja deitu ziaten Elizondoko eska talde batetikan. Vale. Hola, lagun talde bat, superinformala. Nola zuen izena? Askatu taldea zen. Vale. Eta, ja beraiek hasiek ziren punk jotzen. Egun baten errantziaten izautu nun, Elizondoko izautu nun beratxa gurekin bandan zegolako eta izautu nun bere bitartez, deitu ziaten niri eta tromboilari bateri. Eta eskapen bi kanta jotzeko beraiekin. Total, gero azkenin gustatu zitzaila, eta azkenin egin genuen errepertorio oso bat beraiekin, aldatu zen eskara era bat. Bueno, punka eta eska zeuden nahiko lotuta, ez? Nahiko lotuta, karo, hori da. Nintzen ignorante bat, Claro. gustatzen zitzaidan, eta fuera. Eta gero resulta, hori, gero ja, tortziren gauza gehiago, eskatu berez ja batzuk uzi zuten, gero ingurun estuta larri, eta, hortik ja, eta gero bakotxa ja, hartu nien kriston gustua txarangari ere bai, eta azken gaur egun txarangero bat naiz ere bai, así que... Orain gaur egun zaude, hori, zure gradua egiten, ez? Gero txaranga batean? Bai. Nola da, herriko txaranga bat, edo... Ez, hemengoa, Iruñakoa, txaranga jaiak. Vale, joaten gara Bulliziokin, San Ferminetan. Bai, deitu zidaten, hori nahiko berria da, deitu zidaten justo nengon estatu batuetan, nengon Washingtonen eta joan behar ginen New Orleansera, justo. Washingtonen oporretan edo? Bai, oporretan. Nengon hemen lanin, ikerkuntzan hemen klinikan, eta hartu nun azte, zubi foralan hartu nun hor lagun batzukin bidai bat, ikusko nun megaldia supermerkia eta joan ginen. Eta deitu zidaten lagun batzuk, justo, hori, nahi nun jaiaken sartu, eta, nik azkenin, ni jotzen nun lesakako elutxa txaranga, imaz dela, txaranga herrikoia, eta, zonaldeko txaranga bakarra, eta hasieratik nengon hor, gero utzi nun, eta orduz geroztian deitzen ziaten puntualki txarangetatik, eta azkenin izan nun aukera txaranga hontan sartzeko, eta, de cabeza. Eta, karo, justo hasi behar nintzen urtin izan zen COVID-a, karo, hainez, hori, 2008ko martxoan. Claro. Justo, ja, bien ensaio. Justo martxoan izan zen gainera konfinamendua. Hementxe gainera, Berrezarko musika eskolan ensaiatzen genuen, justo hementxe. Eta, eta justo... Itxi zuten guztia. Itxi zen dena, bestak eta dena fuera. Karo, gainera txaranga da oso kalekoa, ez? Osa, azkenean hori, txaranga bate, lokal bate, eta guztiak ez egiten, como que no. Hori da, eta justo hori, aurten azkenko udaba lehenbizko egin dutena txarangakin ofizialki osorik. Bai, eta ja uno más. Eta disfrutatu duzu? Joder, kristona. Osa, jarraitzeko intentzioarekin, eta... Bai. Eta, tarteka deitzen diate bertze batzutatik ere bai, eta... Osa, nik guain arte jotzen nun ere bai, mariachi batin, elesako mariachi batin. Eta bai, azkenin mugitzen ginen pila bat ere bai, solizitatuk daude batez ere Nafarroan mariachiek, eta orduan, guretzat ere, pixko eta hablando en plata ere bai, merkado hon batzen guretzat ere bai, aparte egiten gustatzen zaiguna, bagenun ere ordainsari hon bat ere bai. Bai, garrantzitsua dela, ez? Askotan egiten dugu hortaz, plazerra bai, ez, gustatzen zaigu, baina baita ere azkenean bizi behar gara, ez? Bai, eta justo hori da, nik lan hori utzi nunetik, ni hontik bizi naiz, eta karo, azkenean gustora egin dut, zortzurtez egon gara mariatxarekin eta gustora. Justo azken urtea guztan duda mariatxaren azken urtea, eta horren egonez bi gauzekin, eta orain ja nago txarangara eguneko. Eguneko, gero batxugu proiektu berri batzuk horrela, baina orain finko benpin txaranga bakarri bai.
Bai, bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna, jotzerakoan, ez? Hor, kalean txarangarekin edo mariatxiekin hor gotzan gainean? Kalin. Bai? Bai. Ni mariatxirena ere bai, ez da gehien interesatzen zaiten genero ere bai. Vale. Azkenin, erran dizutenagatik ere bai, da pixkot oreka hori, nago trompeta jotzen gustatzen zaitelako, nio prezizki rantxera, ez diren ere, ni ez nahiz baten herri batera rantxerak ikustera, adibidez. Bai. Osea, gustora egin dut, ez dut disgusto egin, ni mucho menos, mio. Bueno, orduan bai, nire gehiago maz de txaranga kalin gustatzen zaitela pila bat, aurten hemen San Fermintan izan da erokeriot, pasatut superongi. Eta gero, eszenariotan ere bai, talde konkreto, moderno batekin ere bai horrela. Bai, estilo hortan pixko bai, nik hortara bideratuko nuke bai. Eta kalean nola da batzutan, ez azkenean hori jai giroan eta jendea baita ere dago, hor, ezagir batzutan ez, hauako misterio eta daten dute, eta orduan, nola da ez, zu hor jotzea instrumentuarekin, guztiarekin, eta azkenean ez da gor mugarik edo, ez? Bueno, bai, a ber, bada hor, kompromiso bat pixkot ere bai, musikariarekiko errespetuna pixko bat ere bai, azkenin. Abiez, Iruñan txarangak gaudea egitz zainduak gure peinekin, zaba, azken egiten digute golko kordon bat deseguridad, azkenin jende pila bat dago, eta igual jende honitzen nahi du txarangan erditik gurutzatu, eta zaintzen gaituztez, azkenin golpe bat, abiez ni trompetalari bezala, trompetan golpe bat eman, eta egiten badut zauri bat Espainian, jazta, eta nahiko sensiblea da Espainia berez, eta orduan hori. Gero, goza, nire ustean zet pila bat, hemen kalin, jendin urbil ikusten zu jendearen erreakzio segitun, eta bai. Osa, pixkot horren arabera da, baina orokorrin hori da. Gordina, baina zentzu hon batin, osa da, como segidan. Ez du ekiporik, ez duzu deuz da zuzenekoa, gustatzen zaite egia. Osa, gustatzen zaizu hor jende artean egotea, eta baita ere, zainduta sentitzen zara, ez? Hori da, hemen Iruña batez ere bai, San Ferminetan, eta gero, bertzelekutan ere bai, Nabari izan duzu aldea, leku bat bestera edo? Bai. Joan gara, orten gure txaranga adibidez bajatzen da Segoviara ere bai, jotzera. Iruzpalau egun ere bai, Burgosera ere bai, ez du zer ikusirik. Ez dago ohituta edo, bai, guretzat dago gogorragoa, ze han daude ohituak ere bai. Bertze txaranga mota batera dela, joaten dira uniz, megafono batekin eta abesten eta horrela. Eta orduan, klaro, dago igual, perkusioa ritmo bat egiten eta abeslaria hor, no seke, eta horrela. Eta guk ez dugu hori, guk gaude jotzen denbora osua. Eta, klaro, gautzen dugu erraustu. Paliza bat, gustora ere bai, baina gogorragoa da. Eta exigentzia da ezberdina, ez dakit nola erran. Repertorioa guk dugure bai, txarangak aurten betetzen jo 25 urte. Orduan, klaro, badugu repertorio bat, estilo guzitakoa, bakigu, abestenek hemen funtzionatzen aldu, baina banez, eta horrela. Bueno, repertorio edatu bat dugu, balio digula. Bai, adibidez. Baina, kurioso da, Sepulvedan eskatu ziguten, nola, untzan hau, aldapan gora. Eskatu ziguten, bai, eta zezen plazan. Zezen plazan, bueno, zezen plaza txiki bat horrela, baina bai. Ironia. Ez, gutxin espero zanen un leku egia erran, untza ditzeko, bai. Horten, kurioso esan zen egia erran. Zeu, bai. Bai. Eta esan duzu baita ere talde modernagoetan edo jotzen duzula, eta zeintzuk dira talde horiek? Guain, hasi berritugu bi proiektu, bat da, egin dugu New Orleans estiloko brass band bat, hemen Broken Bros eta estilo hortan oinarritua, baina gure repertorio propioekin eta gure estilora bideratuz, inspirazioa ere bat beraiengan eta ere bai, Mogambo brass band bat egin dugu dela, izena du hori, musikeneko ikasle batzuk, eta hemen Iruñako ere bai ikasle hoi eta ikasleekin ere bai, indugu nasketa bat, eta hasi berri dugu proiektu hori, eta da... Mogambo diozu. Mogambo, bai, da. Osa, da, iziokoa berez idazten da Mogumbo, eske da, Mogambo dan, musikeneko ikasleek pintxo hartzea jaten garen ostatua, osa, izena dut, bai. Ni, ez zait, asko zere tropikal eta exotikoa doa. Gumbo da, New Orleanseko plater bat, jaki bat. Osa, espeziatu bat eta, bueno, pues, sin genuen itzioko hori, sin más. Txornada, broma interna bat, baina, bueno, izo. Ez genuen erabakitzen izan bat, arrango nuen, pues, venga, hau, eta tomar por saco. Vale. Ez, eta horrekin hasi gara, eta, pues, bueno, da, bai, jakina da, pues, da, jazz talde bat minokalekoa da, errango genuke txaranga bat jazz, bezala, oza, ez den hiru trompeta, hiru tromboi, helikoia, perkusioa, saxofonak, azken improvisazio kolektiboa, baina ere bat gure moldaketak propiuk, oza, igara astero ensaiatzen hor, eta, bueno, ja, egin txugu bi kontzertu, bi emanaldi, nahiko potentik, Kriston Harrera izan du, eta, bueno, espero dugu
Jarraitzen. Honekin, bai, bakigu gaur egun nahi zaila dela proiektu berriak aintzinera eramatera, zera, esken ez dugu aukera honitz ere, ezin dugu, ez da ezkigu ateitzen kontzertuak nahi aina, eta hori, pixko gaude prozesu hortan, itxura hona dut, espero dugu. Eta hori zer dela eta, talde asko gaudelako, edo... Ez dakit, nik ikustutenagatik musika ez dago, nik uste merezidin duintasunak intratatua, egia erran. Ez dakit nola erran, baldintza honak txun kontzertu bat lortzeko, edo emanaldi bat lortzeko, ateroko ez daizu bat 10-etik, nik uste, eta niztan, zaila da, beti dago kompromiso hori, beti negoziatzen ibil barra, eta azkenin, da, pixkot, gogorra erran, zentzu hortan, azkenin. Ez dakit, jendik badu pertzepzioa eta gero eta ohikoa bada, kontzertuak deitzera afarearen truke, eta horrela, eta azkenin, guk jo nahi dugu, minore bai, ordainsari bat nahi dugu, azkenin gu ontik bizi gara, eta azkenin. Orduan, zentzu hortan erran nahi dut zaila dela, erran, batez ere herrialde honetan da, nahiko... Karo, minimo batzuk behar direla ez, noski, eta azkenen hori, esan dugun aldeno ez, jendeak pentsatzen duela, zuk gustogatik egiten duzunez, edo zure lana gustoko duzunez, ez arrengatik edo afari batengatik egin dezakezula. Karo, jendik ere, gizarte honetan nik uste ez dula orokorrin barneratua azkenin musikaria lanbide bat gehiago dela, bai. Gustogatik egiten du, ni ingenieritza nik ikasi nun ere gustatzen zitzaidalako, Hori da. Karo, nik ingeniero lana nunin, seguro nago gizartiek onartzen zula, ari da lanin. Ahora, joaten ez txarangarekin hemen San Ferminetan jotzen eta hobi edo jarana, eta ez nago lanin ere, bai, azkenin, ez dakit, horregatik, pena da, azken horrelako lanbide, nik uste duin bat, ez dagoela ongi tratatua, behar bezain ongi tratatua egiarran. Eta, horregatik, proiektu berri hauek aintzinera ateitzea nahiko zaila da egiarran, bai. Minimo batzuekin behintzat, ez? Bai. Gero jendeak beti nahi du musika kaletan egotea, artea kontsumitzea, ez? Hori baita ere COVID-ean ikusi zen, ez? Nola, beharrezkoak ziren gauzak batzuk edo izan ziren, ez? Baina gero, musika eta artea ezen beharrezkotzat edo hartu, ez? De hecho, jende asko geratu zen langabezian eta ez zuen ERTE, ERE, ez horrelakorik izan, ez zegoen artistaren estatutorik, ez zegoen ezer. Eta, gero ikusi zen, kriston pila bat kontsumitu zela artea orokorrean, ez? Kultura. Eta orduan ez baldin bada beharrezkoa, zergatik gero horrelako egoeratzaietan jendea, ez? Horrerantz dijoa. Nik gusten, imposiblea delako, ingo baldin bagenu musikari guztik, greba orokor bat mundu guztien, paralizatuko zen mundua. Erran nahi dut, azkenin musika dago gizartearen 89%aren eguneroko bizien. Igual du fondote, kotxin, edo... Azkenin musika beti hor dago, eta nik uste merezidun garrantzia eman barko zaiola. Azkenin, ez dakit, musikaririk ez palego, musikarik etzen egongo, eta orduan... Nik uste hori, alderdi hori nik uste zaindu barko zela gehiago nik uste. Eta nola egin dezakegu, gizarte bezala baldintza duinak eskaintzeko gure artistei edo bermatzeko zaintzen direla eta behar bezala tratatzen direla eta... Baliabide gehiago eman da nik uste. Adibidez, gure brass banan edo musikeneko ikasleekide batek egin behar du masterra adibidez, edo egintzun, ez, egin behar du bai, masterra Rotterdamen adibidez, Holandan, eta han adibidez, konserbatoriok berak, herrialde, nola denan antolakuntza, herrialde hortan, konserbatoriok berak adibidez bukatzen duzunin karrera edo proposatzen duzuzuk proiektu bat konserbatoriori, eta konserbatoriok pagatzen dizu grabazio bat. Maketa bat, eta hori mugitzen hasteko, horra nahi dut, bultzatzen dizu edo laguntzen dizu konserbatorioak berak ere bai. Hemen hori ez da gertatzen, hemen imposible da, hemen gestionatu barra duzuzuk zure kabuz dena, eta hemen, arra nahi dut, zailtasun desente txugula gauzadok aintzinera ateitzeko giharran, eta, azkenin, ez dakit nola hobetzalko zen, baina igual gauzadok kenduta,
laguntza gehiago izan, eta ez dut erratzen bakarrik ekonomikoa, pues, baliabide gehiago izan eta eskura biharran, hori. Igual hezkuntzatik ere egin ahalko litzateke zerbait, igual txikitatik beste modu batez ere tratatu arte ikasketak diot. Pues adibidez. Adibidez, orain ari dira proiektu gehiago, antzerkia edo musika eta bermatzeko eta sartzeko hor hezkuntzaren parte bezala, kurrikulumaren parte bezala. Ez baina beti ikusi dira horrelako ikasketak edo pixka bat, bueno, pues como, bueno, bai, ezain garrantzitsuak edo... Hori da. Baita ere irakaslegoaren partez batzutan ere, gizarte guztiaren parte, baukagu superbarrenatua, ez? Bai, txikitatik, nik ez dakit, jende hau nintzek ere ez du kulparik, badu txikitatik hori, ez da nolaran barneratua, eta igual, hezkuntzatik igual egiten altzen, egiten alda, nik uste hori, aur txikien eri, txikitatik hezkuntzatik, kulturak merezi duen importantzia eman, ez dakit. Adibidez, ni horritzen ez, nire respeto guztiakin, por supuesto, eman nahi dunak ematia, baina nire adibidez, personalki, erlijio asignatura bezala, ez zait, niretzat aproposena, izan, eta hori bere garaian izan maldin manu, bertze bat, ez dakit, berdintzait, marrazketa edo zerbait, ere holko zerbait, eskura, igual egin zaren hori, erran, ez da, adibidea jartzagatik. Hezkuntzatik nik uste egiten aldela, gehiago, eta alderdi gehiagotik nik uste. Lehen aipatu duzu baita ere New Orleans edo bidai hori, eta gero esan duzu baita ere jazza ikasten ari zarela trompeta baina jazza ez klasikoa. Bai, hori da. Joan zinenean anuntza, ere horrekin lotura izan zuen bidaiak, edo... Bai, New Orleans konsideratzen da jazzaren jatorria, hor bertan. Aparte kulturalki da pasada bat, ikaragarri disfrutatu duten leku bat, espero dut nozpait horrat bueltatzea. Mino, justo urte hortan nengon ni hemen lanin ikerkuntzan, eta Makin eta nire kuadrilako hauek egon ziren hemen aurreko urtean ikasten hemen akademia batin, eta beraiek inspiratu ziaten pixkot ere hemen sartzeko. Lan egiten aldi berin, hemen ikasten hasteko, eta gehieran hartu nion kriston gustua jasari, segidan. Ez nun pentsatuanik frogak egitea inongo konservatorio batin, inon ere, nizen gehiago niretzat, eta hartu nion gustua, eta lagun hauekin hasi ginen antolatzen bidaiari, eta ikusi genuen egun batzutan desbiatzen alginela bidaian New Orleansera, eta nik pixkot konbentzitu nien egiarran joateko, horren hartzen dut. Eta, hori, justo han beten itun 25 urtere izan zen, berexia, bidaia berexia izan zen, eta lotura du noski, egon ginen kontzertu pila batetan ikusten, duztu leku pila batin, kontzertuk aldi berin, orduro, da, pasada bat, eta kulturalki agitza beratxa, haitz gomendagarria leku hori erran. Eta zergatik aukeratu zenuen, trompeta jazza eta ez klasikoa? Grado mediorik ez dut, eta orduan ni ez naiz ere klasiko, nik ez dut mailarik klasiko maileko azkenin. Perfil bat arrondifentia da, musikari bat klasikokoa, eta hori, erran nahi dut teknika aldetik eta planteamendu aldetik. Gero nik, banun, lehenguzu bat, zagola musikenen ikasten, tromboia jotzen tamalez, ez zun bukatu hiltzelako, baina berak ere, bere garaien, nengon ingenieritza bukatzen, eta beraz dagoen ikasten, eta berak bere garaien ikasi zuen hemen karrera bat ere bai, eta utzizun dena horra joateko, eta baliente dut zitzaidan bere aldetik, eta haratxentzean balio nula ontako, eta, ez dakit, momentuan ez nuen aldaketa, baina, ja banun ide hori burun, ja, hor bueltaka, eta nire bi kuadrilako hauek eman zuten pauso ere bai, eta berra nunik, bira. Benpin hasiko nez akademia honetan ikasten, eta jasa jakin gabe zer den ere bezan, nik nire itxin ez dut sekula entzun jasa ere, eta ez da, nozpaiten entzun dutena, ez zait bere isiki gustatu. Bino, bira, hasi nintzen hemen klasik ematen, eta, gustatu zitzaidan, kriston gustua, bai, eta, plantatu ginen, apirilean edo martxoan, eta errantziten hemen akademiako maixuk errantziten zaude probak egiteko. Nahi bat duztu egin, gero sartzea, hori nire esku dago, ikasi eta landu eta horrela, bino, maila aldetik eta erantzean, probabilitatea bazela sartzeko, bai hemen Iruñan eta bai musikenen Donostin. Eta, ikusteagatik zer, ez nekin ere nola ateko zen, eta deuz, eta egin itun bilekutan probak, eta hartu zeaten bilekutan, eta erabaki nuen musikenera ibatia.
Eta zergatik, nahiago zenuen Donosti? Bueno, azken, musikenek estatu mailan badu kriston prestigioa. Bai, Bai. Osa, Iruñako konservatoria kristona dare, bai. Mino, musikenek badu bereziki, hori, ez dakit, irakaslik dire talla internazionaleko irakaslik kriston rekorriduken, eta, bueno, azkenin, hor inbertitu zen kriston dirutza ekartzen kalibre hortako musikarik irakasle bezala musikenera, eta, bueno, azkenin, hartu du prestigio, urteetan kriston prestigio hartu du egiaran, eta, bueno, gero aparte ere bai, zailagoa da sartzeko, zeba musikenen eskaintzen dire 2 plaza, instrumentoko eta hemen Iruñan dire 3. Orduan ere bai, alderdi hortatik da komplikatu xiguare sartzea. Osa, froga da, berdintxoa bilekutan, berdin du. Baina hori gero, salbuespenak baztertuta normalin, hori, 2 lekutan sartzen denak normalin, ez? Aukeratzen du, ez da beti gertatzen, eta ez du zertan gertatu barrik. Baina normalin hori gertatzen da, nire kasun benpin bai. Eta, hor nago eta goza bat egiarran. Bai. Agudu da pasatzen karrera. Interesgarria iruditzen zait zure profila, ez? Azkenean ingenieritza bat ikasi duzu, ez? Eta horretaz lan egin ahalko zenuke, hori da beti, sozialki oso, duina den, ez? Lanbide bat, eta oso baloratua dagoena, ez? Eta gero hitz egin dugun leheno, ez? Nola, musika eta artea eta bigarren maila batean, ez? Uzten dugun beti. Eta zu, diozu hori dela orain zure bidea, eta horretan jarraitu nahi duzula, ez? Orduan, zergatik uste duzu hori aukeratu duzula, edo zer ematen dizu horrek, nahiz eta, zailtasun guzti horiek izan, ez? Ez egonkortasun hori, prekarietatea, eta zergatik aukeratu duzu bide hori? Batez ere, beti izan bar nulako pendiente, eta oraindik aztia naiz, eta ezpanun orainik egiten ez nun sekula egingo. Eta nik uste beti hori dukiko nula beti pendiente egiteko. Eta erran honik, aprobetxatu behar dut orain egiteko, gustatzen zaitelako pila bat, eta bai, igual egin un impulsivamente pixko bat ere, mio konstiente naiz ere, niz naiz aur bat dezala sartu hor, hori, nire urtik banitu nire bai, sartu nintzen hor, eta konstiente nintzen, irtero profesionala alderago nun ingenieritza aldetik, musikari aldetik, zoritxarrez, hala da, eta bai, hala eta guztiz ere, sartu nahiz horre jarran, eta eske nahi nulako. Beti zanbarron hori pendiente egiteko, eta ez nun damutu zanen nintzen gehiago ez egitegatik, egin izanagatik nik uste. Eta, egun dainoen ez damutu ez dagun bat, hor sartu izanaz, eta gero etorku izan nien, ez dakit. Orduzu zure plan B-a, ez? Bai, hori da. Horrek ere igual lasaitasuna ematen dizu, ez? Bai, ematen lasaitasuna. Jarrantza, ni gainera ingenieritzare disfrutatzen nun. Ni aiz gustora nintzen lanin ere, bai, lengon lekun. Ikerkuntzan hor nintzen aiz gustora ere, bai. Baina, hau ate izen, eta momentuz hemendik noai, eta etorkizun nien ikusiko dugu. A ber, nondik daien asuntua. Batzutan gertatzen da, ez? Baita ere, frustrantea dela nola uste dugun aurrak edo egin behar dutela irtenbideak izango duen zerbait eta barrez, eta ez diegula usten haiek gogoko duten hori egitea zure kasuan igual ez zen zure goera, ez? Zu azkenean ingenieritzare egin nahi zenuen, etxean ere izan duzu musika gertu orduan, imaginatzen dut bultzada ere hortik ere izango zenuela, ez? Baina batzutan gertatzen da, ez? Zuk uste duzu gizartea beste modu batez joango litzatekeela bakoitzak bere pasioa edo nahi duen hori egin ahalko balu. Gero logikoki egin behar dugu, lana da eta batzutan ez dugu gustuko eta denetarik egon behar da, ez? Baina... Bai, nik, musikan adibide bezala jartzen musikan, espazen hainen zaila bizitzia musikatik, igual bere momentuan derrigorezko hezkuntza bukatzen denien jende hau nitzez gehiago hautatu zen entzun bide hori. Seguro nago, jende hau nitzek ez dula hortik jarraitu ikusi dulako etorkizunin zailagoa dela hortan, ez dakit, progresatzea. Nik bere kasun egiaran, konten nago ikasi duten karreragatik, zeba disfrutatu dut, eta suertia izan dut ikasi dutelako gustatu zaiten zerbait. Hori bai, bere garaien batxiller bukatzen, niretzatzen inpensalea musika, zeba. Igual, lehenagotik sustatu izan baldin bazen, ez bakarrik musikan, alderdi kulturala unitzez gehiagotan ere bai, peso gehiago eta
irtenbide profesional gehiago eta baldintza hobi, pues igual abaniko hori zabalduko zen. Egia erran nik abiezin nun batxiller zientzietakoa, minio, niretzat zen zientzia eta jazta, claro, pues, ez duzulako ez da planteatzen sikiera... Bai, eszeniko, artistikoa edo egitea. Adibidez, hori da, eta, bueno, gero pentsatzen dutera, pues, ni alderdi kulturalen nago zentratu abidez musikan. Pues, bere erabakia hartzerako momentun, etzen aukera bat, netzat musika, zera musikatik bizitzia da, lujo bat da, pues, futbolista profesional ezatia bezala, kasi, erran nahi dut, da kasi zerbait desgraziz, praktikamente virtuala, osea... Baina baita ere igual, agian, igual okernagoa, ez, edo beste iritzi bat duzu, baina baita ere ikusten dugulako musikari bat horretaz bizitzea ikusten dugu eta imaginatzen dugu, ez dakit, Rosalia, edo imaginatzen dugu jendea dagoela hor, ez, edo arteaz edo antzesteaz, eta imaginatzen dugu, ez dakit, Ricardo Darín edo Penélope Cruz edo, ez, jendea hor dagoela hor super, baina gero badago beste profil bat, ez, eta badaude, beste modu batean bizi duten haien artea, ez, edo haien musika edo, ez? Eta daude hor beste maila batean, baina... Bai, ez luxuzko bizi bat, minio... Hori da. Minio, bai, eta seguro badirela aukerak, eta horregatik nik ere ez dut automatikoki, eta ni mucho... Badirudi ez baldin bazara hori, ez duzula balio, ez? Hori baldin bazara balio duzu kristona. Ba, eske badaien de pila bat abiez, ni musikan abiez, kasun, musikari ikaragarri on pila bat, geroztirena dedikatzen musikara ez dutelako sorte honik izan proiektu gaintzinera ateratzekin, edo zailtasun honit zarratu justelako bizien, eta azkenin bideratu dutelako bertzalde batetik. Orduan, horrek ere bai, ez du perspektiba sobera hona ematen, mino ere bai, badira aukera hon pila bat ere bai, eta pentsatu nahi dut, hobera duela asuntua, gero eta musikari gehiago bada, gero eta prestakuntza gehiago bada, eta diru laguntza gehiago badire, eta pentsatu nahi dut, hau dena hobera doela, eta bai noski, ni momentu honetan musikatik bizi naiz, eta bizi naiz, irakasle bezala nago, adibidez musika eskola batin, eta ez dakit, baliabidek badire egiarran, onartu barra da ere bai, zailtasun haunitz izan txula, eta gaur egun oraindik badiela. Bertze, ogibide batzukin, edo profesio batzukin konparatuta, bai. Hori da. Eta zure kasuan adibidez, orain 3. maila, hurrengo urtean 4. Ia bukatuta, zein dira zure horrela proiektuak edo? Bueno, pues lehenengo, ez dut pentsatu sobera egiarran, segiten etorko da, baina pentsatzen dut, pues, proiektu musikal hauek aintzinera saiatu ateitzen, eta bueno, pues, lana egin, ez dakit hemendik urteateran nola edo non egongo nahi zen, baina, bueno, eta gero, pues, badut aukera ere bai, master bat egiteko musikako ere bai, azkenen gaur egun eskatzen dute lekua honiztan, joal izateko edo lan egin izateko, hori da, masterrek eskatzen dute, eta orduan, pues, bueno, ez dakit, badire, egiarran posibilitatea honiz, atzerrin ere, batez ere, ni gustatuko litzaiake joate atzerrira master bat egitera, adibidez, masterra egitekotan. Bai, bueno, bizitze bat pixkot ere bai nola funtzionatzen duen musikak bertze herrialde batzutan, ere bai, hemen azkenin, bueno, bakigu zer baden, eta nola dagoen asunta, batzu bere gauzonak eta bere gauz txarrak, baina bertze lekutan, pues, igual ez seguro funtzionatzen da bertzen modu batin, eta, bueno, izautzeagatik nola funtzionatzen duen egiarran, gomendagarri errandiate dela, eta nik uste hor aukeratako bat hori dela, bertzea, pues, ingenieritzara bueltatzea ere bai, ez dut eskartatzen ere, gustura nengon ere bai. Hori noski musika baztertu gabe, hori naizta botatzen... Joan zaitezke kanpora eta ingeniero bezala lan egin eta baita ere masterra egin? Dudik gabe edo, badire kombinazio pila bat, agar, gero azkenin zer egiten den, baina, bai. Eta zer herrialde aukeratuko zenuke? Bueno, pues, jendea hauniz, nire ezagun hauniz, joan dire, Amsterdamena edo Rotterdamena eta Holandan, adibidez, ni da, lekua gustatuko litzateakena joatia. Bere garaien egon nintzen ingenieritzan Erasmus Italian, gustatutela pila bat, baina bertze zerbait ere probatzeagatik, bai, bertze klima, bertze karakter bat jendina, hor... Ingelesa zer moduz? Ongi, bueno, pues ya está. Dexente, bai. Bueno, trompeta jotzeko ere ingelesa asko ez duzu behar? Ez, bueno, jazzak badu vokabulario nahiko inglesa, bai, musika amerikanoa da berez, orduan, klaro. Baina bai, osea, berez, ez da beharrezkoa ere, eso, musikakin transmititzen baduzu, oso. Ba, listo, bai, ez, hizkuntza internazionala. Hori da, hori. Bueno, bukatzeko, badaukat hemen galderatxo bat, ze aurreko gonbidatuak utzi du galdera bat zuretzat, eta zuk ero utzi beharko duzu hurrengoarentzat. Bale? Orduan aber badakizun erantzuna. Nor da Raimundo el Canastero?
Norden ez dakit, nik badakit baela talde bat, behitu, rumbakoa. Bai, vale. ezagun pare batek jotzen dute horta. Bai, rumba talde bat hemengoa, bai. Bai, hori da, Lizarrako hori da. Raimundo Ikanastero, hori da. Bai, ikusi ituzu zenin eta gustatzen pila bat. Bale. Aitzonak dire, bai. Bale, haiek utzi zuten ze ongi hitz egiten izenari buruz, ez? Eta orduan nik galdetu nien, eta nor da Raimundo Ikanastero, eta hor ez da inor. Ez? Baina igual zuk zen euken horri ideiaren bat edo. Pues ni principio ni idea. Osea, nik izen hori ezagutu dut musika taldeengatik, bai. Ze etorri zaizu burura Raimundo Ikanastero entzutearekin? Ze nola irudikatzen duzu pertsona? Buah, igual nago sugestionatu arrumbagatik, baina zerbait ere rollo hori, rumbero, ez dakit nola deskribatu egiarran. Es que ez dakit erraten, o sea, bai, tipo bat, pues rumbagoa, pues, yo que sé, tipo Barcelonako, yo que sé, hipster, medio, ez dakit, olko zerbait ere, bai. Ez dakit, hola, rumbero, ez dakit nola erran. Ez que ez dakit nola deskribatu. Bai. Barrein zure txanda, hor duzu arbela, eta hor dituzu, klariona eta ezagatzekoa. Vale, perfecto. Eta hor duzu, utzi dezakezu galdera bat. Edo zein izan daiteke, da hurrengo pertsonarentzat, bakizu dela artista, baina ez dakizu nor den. Vale. Upa. Zer ikusi izan barra du, nire... Ez. Ez du, zer ikusi izan barra? Ez, izan ditugu hemen denetarik zein gozenuke biralan jarekin, nola ateratzen dira tximistak begietatik, osea, denetarik. Buah, pues que yo no es bloqueado, me cago en sos. Venga, jarriko dut zerbait ere mente, ya está. Está graziosua, baina, bueno... Ez du zertan izan behar, lasai. Vale. Hortxe. Northern Minas Davis, vale. Perfecto. Ez da sobra zaguna, baina bera, ole. Oso ondo. Mila esker etortzeagatik. Zuei. Bai, hitz gustora jarran. Bai. Pozo naiz, ni ere. Bueno. Etorkizunean, dena ondo joaten den. A ber. Eta proiektu horiek aurrera ateratzen diren. Momentuz hitz gustora, eta a ber. Txura hona du, espero ezagun. Espero ezagun hori da, gauzak aldatzea ez, eta diozun guztia ez. Beste modu batez ikustea artea eta kultura. Bai, hori da. Hale ba, aio.